Urriaren 22 da. Kalera atera zara eta ondokoari eskua eman diozu. Urriak 22, bita bidirara, bi herri izan baikera, elkarrentzat isla da. Orain zuzentzen diogu, elkarri begirada, guk garbi degu ulertzen, horren zaila aldaba, ez da porradun armada, ikutu ezin den lanpara, ez da mingaina dantzatzea, beste nahierara, ez ditugu bosilaba, hautsak jandako ganbara, askatasuna zerbait bada, erabakitzea da.